Kristalaren bestaldeko urak, poetaren galeren oihartzunak laztantzen ditu, bere barne itsaso bizia, hitzez janzten duen bitartean. Hala sortu da Uxue Juarezen etxe bat Jusabiken, hezur zaharren gainean eraikitako poema liburua, bizipenei bizitokia ematen diena. Uxue poema liburu bat? Bai. Euskarazko poema liburu bat? Bai, nire lehenengo poemaria. Bai, euskaraz. Idazten denpora, bai. eta urtetxuek, baina orain arte, poesia eta gazteleraz landu duzu. Hori da, bai. Bai, txikitatik ipuinak idazten dituen, eta gero nerabe nintzenean hasi nintzen euskaraz eta gaztelaniaz poemak idazten ikastetxean egonean. Eta gero lehenengo liburuak atera nituen gaztelaniaz, eta hainbat poema idazten dituen euskaraz. Baina ez nintzen ausartzen, azkenean nire kontestua normalean, Iruñan bizi naiz, eta klaseak gaztelaniaz ematen ditut, ikasketak ere gaztelaniaz egin dituen, eta beti neukan gauza hori barruan, pari bat esaten, euskaz, zakit idatzi, aterako zaidan, ez? Eta beti talentzak nituen horrekin, eta azkenean, animatu naiz. Filologia hispanikoa, ikasita, eta orain institutu baten irakasle. Bai. Ze irakasten duzu? Gaztelania eta literatura, eta gero literatura unibertsala ere ereduko ikastetxe batetan. Literatura, zer irakasten du? Literatura irakasle batek, eta zer esan literaturari buruz ze ahalmen daukan literaturak? Bai. Oso utopikoa izango litzateke esatea mundua aldatzeko gaitasuna duela, baina ez dut, bizitzak une batzuetan laguntzeko gaitasuna duela, eta proposamen ezberdinak eskaintzeko, munduak erekitzeko gaitasuna dauka. Eta hori irakasten dut. Irakurlea zara, irakurle zaletasuna, irakatsi behar dabe bai, eta kasu honetan sortzaile be bai. Sortu, literatura sortu, liburuak idatzi, zertarako da galdera, baina kasu honetan, eta liburuak gordetzen du honelako min bat, honelako utxune bat bete beharra edo, sortu zertarako kasu honetan? Sortu jolasteko. Beti. Uste dela, papertxuria dela esparru bat, non txikia zinenean bezala jolas dezakezun. Eta hori ere da klasetan normalean luzatzen duan proposamena. Leku aske bat da, papera, arkatza ateraman dezakezu gainean, boligrafo bat, eta hortik hori munduak sortu aldituzu, hipotesiak luzatu aldituzu, eta bazkenean da disidentzia modu bat ere. Munduan egoteko. Bale artean, egongo gara liburuan. Bale artera goaz, akuariumen egingo dugulako elkarrizketa, eta batuko zaigu, bat elkarrizketara, hirukoa osatzeko nor gonbidatu duzu eta zergaitik? Nire laguna Izaskun Grazia, idazlea. Liburua idazten ari nintzenean, askotan zalantzak izan nituelako, eta berari galdetzen nizkion, hainbat gauza. Gero normalean zerbait idazten dugunean batak besteari bidaltzen digulako, eta ordan liburua oso ongi ezagutzen du, eta gainera laguna daukako eta horrela gero elkarrekin bazkalduko dugulako. Zure haragiaren erdigunerantz noa, eguzkipean idortutako galdera ustelek, hurrengo pausua zein ote den argituko duten itxaropenaz. Baleaz inguratuta, egungo gara poema liburuan, Uxue, azaletik hasita, Bale Andrea, Bale Akumea, geube baleaz inguratuta, leku ederrera etorri gara liburua hitz egitera, Gainera kasualidadea da, baina liburua idazten ari nintzenean, ona etortzen nintzen maiz, inspirazio bila, animalien inguruan pizkatera osnartzera, eta gainera hori Imanol Larriñagaren azala, hor dugu ere, ez nuela olako ilustrazio bat espero, irutetzen kristona, eta oso eskertua nago ere. Ilustrazio oso polita da, eta iradokitzen digun lekua be oso ederra da. Urdina edertasunez beteta, itsasoaren azpian, egongo gara, une oro, min asko gordetzen duen arren, liburuak, badago edertasunetik bai.
Eta gainera ere harrapatu ditu hori arraingorriak, justu hasiera ematen diotela liburuari, bago referentzia bat arraingorriei. Eta bai, mundu ederra da, uste dut doluari buruz hitz egiten du eta amatasunari buruz. Eta hor mugimendu handia dago, eta nabasa. Baina uste dut ere mugimendu guzti horretan, doluan, minan eta fikzioan murgiltzen zarenean, badagoela hildo bat edo bintzen nire gustatzen zait hildo bat bilatzea, bide bat bilatzea hor ere edertasuna topatzeko edo mingarria den horri zakit, buelta bat emateko eta hortik ere argia ateratzeko, ez? Eta azala bat doa ideia horrekin. Titulua, etxe bat, Usadiken, Bai. Islandian dago. Bai. Islandian egon nintzen, hori Húsavíken espreski baleak ikusteko, ze bazen nire paranoia bat, nik banuen buruan baleak ikusi nahi nituela. Eta bertara joan nintzen, bertatik itxasuntzi batzuk ateratzen zirelako turistaz betetan, ibarne, baleak begiztatzeko, ez? Eta arrez geroztik, balea bat ikusi nuen, lehenbiziko aldiz, eta azkeneko aldiz, oraingoz, baina gustatuko litzateke itzultzea. Eta hori, eta ikusi nuen nola itxasondotik ateratzen zen, airea hartzen zen eta berri ondoratzen zen. Eta balea ateratzenean izan zen, ez dakit prehistoriako, aurre historiako animalia bat ikusiko banu bezala, eta gainera egin zen holako soinu bat, superpotentea, eta bai, asko gustatu zitzaidan. Orduan, ideia horrekin hasi nintzen, bueltaka liburuarekin, eta bai. Leku berezia, bertara joan behar duzulako baleak ikusteko, baina horrek dakarren guztiarekin hain gertu egonda, bebai, Iparpolotik, hotza dago, ilintasuna dago, esan duguna, apurtxuet edertasun hori gauza oso berezi bat ikusteko, baina, iraun behar paraje horietan bebai, bada bebai metafora handi bat, gero liburuan ekarriko duena, edertasunak eta, iluntasunak une oro bat egiten dutela gure bizitzetan. Bai. Justo hurrekoan, igande honetan ikusi nuen Tarragonan txorien konferentzia, olako obra bat, antzaztan bat, eta horri buruz hitz egiten zuen. Esaten zuen, une oro itzalak daudela, txoriek galen artean ere lumek dituzten itzalak dauzkatela, zuaitzek itzalak dauzkatela, eta naturak badaukala ate bat itzalari irekita, beti. Eta orduan, hortik ere ibili behar dugula, ez? Bestela argia ez delako existitzen. Eta horrekin ere lotuko nuke, ez? Baukagu naste hori beti. Gero, zitak, liburua zita, eskerrak egongo dira, eta gero zita batzuk egongo dira bebai, piztiaren definizioa, euren artean, eta poema liburuei buruzko ohar bat, barruan gordetzen dutena basakeria izan daitekelako bebai, eta autorearen alde basati hori erakutsiko digutelako, eta gero hitzaurrean apurtxo eta arraingorri horiekin bebai, suizidio bat bizi duen pertsona batek, sentitzen duen min hori, utxune segurazki jasan ezin hori, liburu guztia hartuko duela. Benetako zeozer dela, suposatu behar dugu, Uxue eta min horretatik, sortu duzula uniberso hau guztia, balearen pertsonaia guztia, urazpiko pisu hori guztia, fikzioaren bidez, benetako gertakari bat esateko. Bai, normalean, anekdota, bizi dudan anekdota batetik hasten naiz, zehazten. Eta hori, poemario guztietan landu dut, umentzako liburuetan ere, da anekdota bat. Baina anekdota berez da anekdotikoa, ez? Naiz eta suizidio batek eragindako dolua kristona den, eta bar. Azkenean egiten duzuna da biografiatik ihes egin, nolabait, eta hori, irudikatzen duzu mundu bat, eraikitzen duzu proposamen bat, horrek zentzu behar dezan. Zuk ere horren inguruan hausnartzeko, ze galdera piloa daude, batez ere suizidioa dagoenean, sortzen zaizkizuna dira galderak, etengabeko galderak. Ingurukoek ere galdera piloa zeuzkaten, eta azkenean galdezkasten zara, mintzatzen, bat bestearekin, eta ja hori daukazu buruan, eta esatuzu, bale, honek nolabait zeharkatu nahu, ez? Orduan, zerkatu nahuen honetatik, zerbait sortuko dut, galdera horiei erantzuna emateko. Ez dut erantzunik, normalean,
galderetatik abiatzen zara, ez duzu erantzun handirik topatzen, baina beste bide bat topatzen duzu, edo beste, barruan zenuen mikromundu bat, ez? Edo bere lege propioak dituen mundu bat. Gomendatuko dudan liburua Nuria Benditxo idazle katalanaren Lur mortuak da. Bere lehen eleberria da, 2008an atera zuen katalanez, eta orain Alberdani argitaletxeak euskaraz eman du, Oxean Elosegiren itzulpenarekin. Landa eremuan kokatutako eleberri bat da, familia baten etxaldean, eta hasieratik jakinen dugu hilketa bat egon dela. Orduan, kapitulo bakoitza familia horretako kide baten ahotsean jasota dago, eta irakurleak puzlea osatuko du liburuan zehar. Oso giro gogorra da, oso iluna, itogarria, oso patriarkala, eta indarkeriak liburu osoa zeharkatzen du. Beraz, irakurketa gogorra da, baina aldi berean harrapatzen zaitu nolabait. Eta egileari bere momentuan galdetu ziotenean nolatan idazten zuen zerbait hain gogorra, eta berak esan zuen indarkeria gizartean oso errotuta dagoela eta ezin zaiola iskin egin. Beraz, hauxe da nire gomendia. Gainera ezberdina delako, segurazki, eriotza bat, eriotza natural bat, oso gogorra dana bai, eta sekulako utxunea uzten duena, edo suizidio bat. Bere buruaz beste egiten duen, baten bat, horrek dakarren errespetu guztiarekin, bakoitzak bere bizitzak kudeatu dezakelako, baina ingurukoek hartzen duten pisu hori, liburuan badagoena. Elefante gizona badago, elefante gizona da, sekulako pisua dauka. Zelan kudeatu hori, esan duguna, idazle moduan, ariketa bat izan delako fikzioaren bidez guzti emotea, suposatzen dut pertsona moduan bebai eta sortzaile moduan, ezinbesteko lana, minori, ataratzea? Eta gainera ez duzulako erori nahi morboan, eta, askotan idazten duzunean, esaten dizute, baina hau zuri gertatu zaizu, eta hori inguruan ditudan idazleak, lagunak diren idazleak, esaten dutena ere, ez? Poesia idazten dut, eta igual eskolatik esan didatelako poesia dela egilearen emozioen mundua, edo beti bilatzen dute biografia, ez? Eta orduan, beti idazten dut hori buruan izan da, ez dut jendeak erlazionatzea nire bizitzarekin, ez? Baina azkenean, ez duzu, eta erlazionatzen badute zer, ez? Irakurle askea gauzak erabakitzen eta gauzak lotzen, lotu aldo eta listo, ez? Baina ez dela niri idazle moduan gustatzen errealismo puntu hori, beti jotzen dut irudimenera, ez? Eta ez dut, materia hau da, hemen dago egurra edo guztina. Dolu hori, minori hor dago. Eta abertzera aurkitzen dudan hor, eta hemendik zer nolako animaliak atera daitezke, eta batatzen elefantearena, gero lekumea hor zegoen ez, niretzat lekumea, umearen, argi dago, umearen metafora da. Gero beste animalia batzuk sortza dituzu, pertsonak izan daitezkenak, edo pertsonen ahotsak animalia bilakatuta, galdera horiek, ez? Eta kontestu hori. Kontestuak izan behar zuen, erlazioa izan behar zuen, doluan daukazun ahotsarekin edo hitz egiteko zailtasunarekin, ez? Igual zaude barrurantz, hor komunikazioa eratzea oso zaila da, zaude zure minarekin pun, eta ordan esan hemen behar dut mundu bat, non oihartzuna dagoen, ahotsa dagoen, baina erdi burbuilatuta ez dakit nola ditu, ez? Pisua dagoen, iluntasun hori dagoen. Eta ondoa behar zuen izan. Eta itxasoaren azpian, kokatu dugu, balea, izango dana. Balea andra horrek, esan duguna, baleakumea, izango du ondoan, baleakumeak lasai galdetuko ditu gauzak. Balea andreak ez dio bere buruari segurazki espaziorik utziko, gauzak galdetzeko bez. Sentsazioak, emozioak hartuko ditu, eta zenbatuko ditu, eta geuri olatuen moduan irakurleari emon. Hori ere badalako usue, irakurleari hau uzten diozun momentutik, erabaki bat dabe bai. Zure min hori dolu hori konpartitzeko gurekin, esan duguna, sortze lan baten bitartez, eta aliketa era poetikoenean. Hala da.
Eta gainera, lekumeak ere azkenean adierazten duena da amatasuna. Osea, oso momentu berezia hitz egin nahi nuen, ze alde batetik dolua zegoen, baina bestetik amatasun berria, nola, ez? Momentu horretan ezagutzen nahi nintzen amatasuna. Eta orduan, hau hainbat elkarrizketetan aipatu dut. Alde batetik daukazu itsasondorantzera ematen zaituen indar hori, doluarena eta heriotzarena, eta beste aldetik amatasunarena eta bizitzarekiko edo, ez, eros eta tanatosen elkargune hori, ez, dago. Eta, klaro, lekumeak lekumeak islatzen du argia, galdetzeko arintasun hori, ze arina da, pisua ez da elefante gizonarena, ez balearena, baizik eta lekumea hor da bilgora eta bera, ez? Olagarroarekin ere jolasten da. Osea, badago oso arina den mugimendu bat, ere, eta bestea. Orduan, indarroiek barekatu nahi nituen, zer gertatzen zen. Atal ezberdinetan, egituratuta etorriko da liburua. Noiz hasten da poema bat? Noiz amaitzen da poema bat? Honelako liburu baten, nola egiten dira... Apurtxu bat badalako, nasita dago guztia, ataleka dago, baina ez da bezain jolasare bada atalen kontu hau bebai. Nola egiten da jolas honelako materiale batekin? Aldez aurretik, hori, hasten zara, nik normalean hau egiten dut. Poema batzuk idazten ditut, eta esate dut, hemen bokaia pixka bat egituratze igual, lehenengoa izan daiteke, liburuaren erdigunean jarriko dudan poema, bestea hasierakoa, bestea bukaerakoa, eta orduan hor ja, lerro bat jartzen duzu, edo sartzen duzu. Eta batzutan egiten dudana da, holako dinairu batetan, kontzeptu mapa bat izango balitzu bezala, kapituloen izaran jartzen ditut, eta gero osatzen noa, ez? Eta igual, lehenengo doinua bilatzen dut, poema batetik datorrena, edo 5 poema horietatik datorrena, eta doinua izan da, gero ja egituratzen dut, ez? Eta hor osatzen noa. Eta gero, aurrekoan Asier Larretxeak ere galdetu zidan, egituraren inguruan, eta uste dut, kasu honetan, egitura berak proposatzen duela liburua poema bakarra izango balitzezala. Osea, poema ezberdinetan banatzen da, baina berez, denak bat egiten duenean ere, poema bat daukazu. Edo bizitza proposamen bat, ez dakit nola esan. Hemendik hasten dena eta hemen bukatzen duena. Piztia hasieran, esan dugu, balea, etorriko zaigulako eta balea, eta bere ingurukoak izango direlako protagonistak. Momentu baten lanpernari buruzko definizioa, definizio zientifikoa. Geldik dagoen animalia, itxatxita, haitze bateri, eta hor, geruzak eta geruzak hor sedimentazioa dagoelako bere ezin da mugitu, eta kapa bat izan dezake edo 6 edo 10, eta bertan egon alda. Metafora handi bat bai, geldik geratzen bagara hori da gertatzen dena. Lanpernarena ere izan zen, poemarioa lantzen hasi nintzenean, holako elkarrizketa argazki literarioa izan nuen Joseba Parron argazkilariarekin, hemengo Donostiako argazkilaria da. Eta itsasoaren inguruko hainbat argazki bidali zizkidan, animaliena ere. Orduan, deigarria iruditu zitzaidan lanpernarena, ez da zer da hau. Eta ikertzen hasi nintzen. Eta ikertzen hasi nintzen ez, Wikipedian definizio bat aurkitu nuen, gero hori eraldatu nuen, horrela lan egitea ere gustoko dut. Osea, informatiboa den horrekin eta gero nola fikzio bilakatu, ez? Eta kasu horretan esan nuen, hor doluan, ez? Edo amatasunean beran. Hor, geldirik zaude, gauza gertatzen dira, eta zuhor zaude, tinko, eta bizitza pasatzen da, eta zuhor zaude, eta esatuz eta orain, zer. Eta gainera gaur egungo gizartean, hori ez, geruzak eta geruzak daude, zakitzen gauza aldi berean, eta hori multitask gara. Orduan, enbidia ematen zidan, lanpernak, bai. Poesian be, geruza horiek, sartu daitezke, kendu daitezke. Bai, biluztu dezakezu gehiago edo ezkutatu ez, bai. Ez naiz bereziki liburua gomendatze zalea, baina, hemen daukadan poeta txileno Alejandro Zambraena da segurazki azken urteetan gehien gomendatu dudan liburua.
oso kontakizun samurra da, gainera estiloaren aldetik oso prosa interesgarri batekin kontatua, umore puntutxo batekin, ironia puntu batekin ere tarteka, eta, uste dut gainera daukala poesiarekiko halako maitasun handi bat, ez beste lan batzutan bezain epikoa behar bada, baina bai oso maitasun samurra eta zintzoa poesiarekiko, eta uste dut izan dela azkenengo urteetan, gehien gustatu zaidan liburuetako bat, eta segurazki gehien gomendatu dudana. Amaitu berri dut irakurtzen Arkaitz Kanoren silueta, eta izugarrizko meritua ikusten diot. Batetik, joku literario bat egiten du, hau da, inoiz idatzi ez den novela baten gainean, 31 iruzki literario asmatu ditu, novela hori idatzita egon gabe. Baina batez ere eta gehien miresten dudana da, Arkaitz Kanok daukan abilezia literaturgintzaren gainean eta sorkuntzaren gainean hausnarketa egiteko. Nik uste dut idazle handi guztiek egin dutela inoiz ariketa literario hori, hausnartzea, zergatik idatzi, zertarako idatzi eta zein den literaturaren balioa. Eta hori guztia lortu du Arkaitz Kanok liburu horretan, eta benetan maizulana da. Salvadorren odolaren mintzoa. Zen berak agertzen duena sentimentuak, bere gertakariak edo bizi izandakoa eta ikusten zuena bai iragana, oraina eta etorkizunarekin jolasean, harrigarria iruditzen zait, eta uste dut sentimentuen munduan eta sentimentuak garen pertsona hongan eragina handi bat eusten duela, marka handi bat. Dudalarik zerbait pena, zu zaitut lagun lehena, iesleku oberena. Ikaskun nolako murgilketa egin duzu, itxaso azpira? Oso potentea izan da. Oso polita gainera, ze, Uxuek idazteko duenera oso interesgarria eta oso samurra, baina oso interesgarria izan da. Zer azpimarratu, liburutik suposatzen dudalako harremana pertsonala danien, ezberdin irakurtzen direla. Liburuak, irakurleen batek hartzen du liburua eta murgiltzen da Uxueren proposamenean, eta bakoitzak bere lekutik eta bere minetik egingo ditu irakurketak, baina gertuko danien lagun bat ezberdina izaten da irakurketa. Bai, ze azkenean zuk badakizu gutxi gora bera zer gertatu den hor eta bera nolakoa dan, eta orduan idazten dituen gauzak bestera batean irakurtzen duzu, nire ustez. Baina esan bezala bere estiloa oso berezia da, eta nik uste dut berak oso gaitasun potentea eta polita dau, eta hori da oso gai gogorrak har ditzake, suizidioa bezala kasu honetan, eta oso era polit batean kontatzeko gaitasuna du. Eta azkenan zuk irakurtzen duzu liburua, eta ez duzu pentsatzen, hau super gogorra da, utzi behar dut, eske burua leher egingo zait. Irakurtzen duzu eta da, ez dut esango jolas bezalakoa dela, ez da hori, baina bidai polita da, nire ustez. Autua egiten duzu Uxue, hasieratik pista ematen diguzu, irakurle hoi, non murgilduko garen, ze handitan murgilduko garen, baina pista hori ez eman da, agian ez gara ohartzen bez, zeri buruz ari garan. Ez da hain esplizitu gero esaten zabiltzena, pista hori daukagulako, eta, arrain txiki gorri horiek agertzen dira, guztia beteko dutenak, baina zeuk jartzen gaituzu abia puntu horretan. Apropos egin nuen, ez dut ezer berri kontatuko, baina oraindik suizidioaren gaia tabu badelako, eta horregatik ez dut irakurlea bideratu nahi inoiz, baina kasu honetan bai aipatu nahi nuela autu politiko moduan, ez? Honi buruz hitzen dut eta honi buruz ari da liburua, beraz ez galdu. Ez da uste dudarako ez dela ulertuko edo, baizik eta uste dut bakoitzak poema bat irakurri behar duela nahi duen moduan, eta baina kasu horretan aipatu nuen espreski badakidalako askotan isilarazten dela, eta horrek ez du laguntzen depresio batetan dagoen pertsona bat, edo gauzak ere suizidioari buruz hitz egin behar da.
eta beharrezkoa da. Guztiz, zilarasita dagoen gaia, oraintxu, gainera, albistegietan eta gaurkotasuneko gaia izan da neurketak egon direlako, eta gaztien artien, autoistripuez gain, jendea hiltzen da, bere buruaz beste egiten duelako. Egunean asko dira, egunero gertatzen den kontu bat, da guztiz zilarasita daukaguna. Bestelako heriotza batzuk izango balira, eskandalu bat izango litzateke. Zenbat jende hiltzen den, egunean gai honi buruz. Eta ez dugu hitz egiten. Liburu baten bidez egingo dugu hori, oso ere ezberdina da liburu batek dakarrena gauzei buruz hitz egiteko. Azteko, aipatzen duzuna, ala da, nik irakasle moduan lan egiten dut, eta neraben kasuan geroz eta protokolo gehiago irekitzen dira, eta gaia ez da erabat lantzen, oraindik hori, hasieran gaude, eta horretan jarraitu behar dugu. Baina gauza bat da errealitatean nola ematen den, eta beste gauza bat da liburu batetan horri buruz hitz egitea. Nire abiapuntuaz berdina da, ze ni naiz suizidioa pairatu duen pertsona, bizi iraulea esaten da. Horrela, teknikoki hola deitzen gaituzte. Ordan gauza bat da, hor minan murgiluta dagoen pertsona hori erabaki potente hori hartzen duena, eta beste gauza bat da, kanpoan dagoen pertsona. Orduan, gauzak ezin ditugu berdin kontatu. Batek ja ezin du kontatu, batak ezin du kontatu, eta nik behintzat, osatu aldu dela zerbait, proposamen bat gertatu den guzti horrekin, Herstopper liburua, nik zuen pertsonaia nagusiak Rubialen balorearekin bere bizipenak kontatzen ditulako eta asko jotzen zait. Galerna liburua, Peru kamararena, Donostian gertatzen den thriller bat da eta oso azkarra denez eta irakurte erraza hasi den hartzen gezulako zuen bitartean. Goxaren jokoak liburua ez nuen amaitu, seguraski izan zen ez durako eduki denbora egokia irakurtzeko, baina bukatu gabe dakat. Herstopper saga izan ere rugbilarien artean gertatzen den historio bati buruz doa eta askotan rugbiarekin joazten estereotipo horien aurka egiten du, erakutsiz rugbian aniztasuna dagoela eta oso modu politan egiten duenez gomendatuko nuke. Askotan etengabeko egunerokotasunetik ateratzeko irakurtzen dut, izan ere hola pixka bat errealitatik aldentzen naiz eta deskantsatzen dut egunerokortaz. Biziraulea eta biziraularen ingurukoak. Izaskun, badaukagulako bai, beste danok, beldur hori tabu horren aurrien eta isiltasuna dauen gai baten aurrien nola sartu, galdera, nola sartu laguntza behar da, edo ez, edo zer egin, ez da? Ez dakigu zer egin, gaia tabua denez, ez dakigu zergatik gertatzen den, zer eragiten duen norbait hori egiteko, ez dakigu ezer. Orduan, biziraule batekin gaudenean, ez dakigu zer egin, zelan lagundu. Ideari pez, igual zu pentsatzen duzu, igual pertsona honek horri buruz egiten nahi dau, igual ez, edo zeo zer egin dezaket hau edo beste hau, ez dakizu ez supergalduta zaoz. Eta nik uste dut, gaur egun gauza batzuk aldatzen hasi dira, batez ere, igual gaixotasun mentalen munduan, eta igual orain dela 10 urte hori ere tabua zen. Eta hori oso ondo dago, baina nik uste dut gai honetan ere, lan handia egin behar dela. Ze inork ez daki ezer, eta azkenean ez jakintasun horrek sortzen duena da laguntzarik eza. Ez dau laguntzarik. Gai ateratzea bakarra, izan daiteke pertsona batentzat, identifikatuta sentitzeko erabat, hori buruz ari da, naiz bakarra munduan, eta danok, talde hori sortu dezakegu, fikzioa, bai batak eta bai bestak erabiltzen duzue, sortze lana erabiltzen duzue gauzei buruz, hitz egiteko, gogo eta egiteko, fikzioa, irrealitatea kontatzeko. Bai, hori askotan egiten da. Nik uste dut literatura, berdin da poesia edo prosa, fikzioa,
oso era ona da gauzei buruz hitz egiteko, batez ere galderak egiteko. Igual erantzunak ez ditu aurkitzen, batzutan hori gertatzen da. Baina behintzat gai ateratzeko eta esateko honi buruz hitz egin behar dugu. Edo behintzat aipatzeko. Nik gai honi buruz dudan iritzia edo pentsamenduak hauek dira, eta hemen dauz. Eta orduan, bueno, zuk irakurri, pentsa, zure hausnarketa egin eta hitz egin dezagun. Nik esango nuke erraza dela hitz egitea, baina ez da bat ere erraza. Nik izan dudan sentsazioa inguruan izan ditudan pertsonak eta lagunak beti egon direla irekita horren aurrean hitz egiteko beldurrik gabe. Hori bai, eskartzen dela pilo bat. Beti, azkenean, biziraulei gertatzen zaiguna da, kontatu behar dugula etengabe, ez? Eta hasieran batez ere, hain potentea izan den zerbaiten aurrean, hitz egin behar duzu, eta hitz egin, eta zure beldurra da besteak nekatzea. Hori ere. Baina, epe bat pasata, jendeak esan du, hobedoa, ongi dago, ez dakit zer, eta uzten diote galdetzeari. Baina, gertu dazkazun pertsonen kasu, nik behintzat gertu izan ditudan eta dazkadan pertsonen kasuan, beti sentitu izan dut, irekita daudela horri buruz hitz egitera, eta gainera guztiok daukagu horren inguruan hitz egiteko beharra. Ze bada zerbait, hizketan hasten zarenean ikusten duzu ez dakit nork gertu izan duela kasu bat, beste ez dakit nork ere beste kasu bat izan duela, aita, ama, laguna, ez dakit zer, orain duela gutxi ere ezagutzen genuen editore batek bere buruaz beste egin du eta prentsan ez da aipatu. Hor dago, eta berriro hori hitz egin beharra dago, nik hori eskertzen dut, beti izan duela norbait entzuteko prest behar nuenean, ez? Eta nahi ez duzunean, eta izkeiru nahi duzunean, eskubide hori bai, bale handi baten moduan, itxasazpian sartzeko. Bai, zeure buruarekin, zeure mugimendu motelekin. Balea zeren metafora izan da, segurazki izango dalako gauza pisutxu bat, baina gero ze ondo mugitzen da urazpian be bai, eta ze ondo egiten duen. Balio izan dizu, bale horrek, dinot, bitu ze zurdura, ze animali handia dan? Otzikara eman dit. Eske, nietza da animali bat super indartsua dena, eta pisua darama, claro, berak agian ez du pisu hori sumatuko, bere zurduran zehar, hori ez, banatzen du eta listo. Baina, mugitzen da, ondoan dago, ondoratzen da, baina berriro ateratzen da arna sartzera, berriro ondora doa, mugimendu hori interesgarria egiten zitzaidan, eta parte iruditzen zaitzaidarako animalia bat super sendoa zena. Eta flipatzen nagoelako animalia horrek, ez dakit nola existi daiteken. Bai, txunditutan neukan baleak orduan, bai. Kutxa Fundazioa Irun Literatura Sariaren irabazleak poesiaren gai unibertsalak jorratzen ditu liburu honetan, bere ohiko estilo landu eta askean. Haragia jateari uzteko erabakiak gatazka sortuko du protagonistaren inguruan, gizartearen presioaren eta norbanakoaren askatasunaren arteko tentsioa agerian utziz. Gema López Laserasena da itzulpena, Jokin Zaitegi Sariaren irabazlearena. Abentura, paisaia ikusgarriak eta animalia bitxiak uztartzen dira geoparkeko biodibertsitatea eta sekretuak kontatzeko. Adi, horriak 3 dimentsiotan zabaltzen dira. Islandiako Husavik hirian egon nintzenean, baleak begistatzera joan nintzen, itsasontzi batetan. Eta bertan itsasoan barrenean egonean, batean ikusinen nola balea bat itsasondotik igotzen zen, pixkanaka, aire hartzen zuen, eta berriro ondoratzen zen. Eta orduan, idazten ari nintzen liburuarekin gogoratu nintzen. Eta pentsatu nuen pertsonak alakoxeak garela. Hanka bat itsasondoan dugula eta beste bat urazalean. Eta hola ibiltzen garela itzal eta argien artean bizitzan zehar.